Euskarenea 2011 eta daukan leloa, ahoz, ari eta ari. Bigarren urtez, orain dela 2 urte baita ere antzeko proiektu bat eskuartean ibile gendun, baina kontzeptu bakarra, eta da euskararen normalizazioa. Urtek damazkiu kontzeptu hau erabiltzen, eta urtek damazkiu prozeso batean sakontzen eta alegintzen. Aurten eta leloak dioen bezala eta ikusiko zuen bezala ahozkotasunari eman zaio garrantzi berezia. Hurrengo urtetan jarraituko dugu martxan eta hori da gure ametsa eta gure indarra kontenidoz betetzea eta leno aipatu duen bezala ahozkotasuna izan da, baina bai nahi dela euskaren normalkuntza edo ere euskal kultura, azken finean gauza parekidea dela eta paretsu, behar dutela, bide paralelo batzuk aurrea emanez, bai interesatuko litzai dukela eta gustatuko litzai dukela horrengo urteetan horretan aitzea. Egitarau hau ostiral honetan hasiko da. Udalo Euskaltegia izan da honen bultzatzailea. Aitzolen urte muga dela eta 115 urte beteko zituela hitzaki hartuta bere testuak irakurreko dira eta irakurketa lan bat egingo da. Atzaldeko 5:00 hasiko da eta 8:00 arte martxoaren 25-ean egongo da Topiken Joseba Tapiaren kantaldia, azkeneko diskoan oinarritua. Martxoaren 26-an larun batean Tolosa kantari izango da, baina aldaketatxo batekin edo kantu bazkaria antolatu da. Martxoaren 28-an Lizardi Kultura Elkartean Korrika 17-garrenaren aurkezpena izango da. Martxoaren 31-an berriro dokumentalaren emanaldia izango da Kulturetxean. Aprilaren 2-an berriz, Zaurkazian, 7 azoren gainean bertso emanaldia izango da. Aprilaren 6-an berriz, hitzaldia emango du, Mintzola Fundazioak, pixka bat ikastetxeekin eta lantzen aidan ahozkotasunaren inguruko hitzaldi bat izango da. Apirilaren 8-an berriz, Kolda Mestoiren ipuin kontaketa izango dugu, biribilketa emanaldia. Apirilaren 9-an berriro ere bertsolariak izango dira ferian. Apirilaren 9-an berriz 5:00 zeiterri eta aurrentzako karaokea antolatu da, umeentzat. Apirilaren 13-an goizeko 9 aldera kalkulatzen da edo gutxi gora bera esan digute ordu horretan pasatuko dela Korrika Tolosatik. Eta apirilaren 15-an Kulturetxean sentimorik gabe antzerkia emango da. Ramon Agirre eta Inazio Tolosa dira antzesleak. Gure helburua izan da bai kulturrekintza, euskerazko kulturrekintza on bat eskaintzeaz gain, irakasten edo pixka bat hori ere euskara ez dela kulturrekintzetara bakarrik mugatu behar, bai? Orduan pixka bat hitzaldiekin ere hori osatu nahi izan dugu, horregatik hitzaldiaren arrazoia.